Grabatzen ari garen unean gaueko 12:00 berrogeita 13 minutu igaro diren honetan, San Fermin torneoko binakako torneoan, Urrutiko etxeak eta Arangurenek Laso eta Imazen aurka jokatu duten B multzoan beste bi norgehiagoka jokatzeko aukera izateko aurre kanporaketaren analisia egingo dugu. Favorito ziren Laso eta Imaz, eta ez dute hutsik egin 22 eta 17 irabazi baitiete Urrutiko etxea eta Arangureni. Biek ala biek lehen norgehiagoka zuten San Fermin torneo honetan, baina gogoratuko dugu batetik Mikel Urrutiko etxeak Jon Ander Peñaren aurka jokatu zuela lauterdiko San Fermin torneoa Zaldibarren final laurdenetan eta galdu egin zuela, eta beste aldetik berriz Unai Lasok finalerdieetara arte iristeko beta izan zuen, baina finalerdietan Jon Ander Peñak, hau ere Jon Ander Peñak, 22 eta 11ko emaitzarekin garaitu zuen. Aldiz, Aranguren eta Imaz aspaldian, batez ere Imaz aspaldian jokatu gabe zen, Arangurenek lehengoan sextaon ere jokatu zuen, eta, partida gorabera askokoa izan dela esan daiteke. Lehenik eta behin esan behar dena da partida hasiera oso engainagarria izan dela. Alde batetik, Laso oso kamuts ikusi dugu errematean, eta orokorrean ere oso kamuts ikusten ari gara azken norgehiagoka hauetan. Ander Imaz berriz zalantza handiekin, pilota ongi gozatzen zuen, atzean jartzen zuen, piloten inguruan ere hitz egin nahi dut, gerora hitz egingo dugu, baina hor atzean jartzen zuen pilota, baina gero askotan erdibidean geratzen zen, eta Imazek ezaugarri nabarmen bat baldin badu hori pilota da ongi jartzea eta pilotaren ibilbidea ezin hobe eramatea da, eta gaurkoan partida haseran batez ere halako askotan ez du egin. Bestalde, Aitor Aranguren aipatu behar dugu. Aitor Arangurenen norgehiagoka hasiera batez ere oso engainagarria izan da. Zergatik izan da engainagarria? Asko behartu dutelako, asko behartu dute, eta horrek ez badirudi ere gero norgehiagoken bigarren zatian erasan ohi du, eta Aitor Arangureni erasan egin dio. Egia da, lehen etenaldira 12 eta 10ko emaitzarekin iritsi direla, gorabera handiko norgehiagoka izan da, 3 eta utxe aurreratu dira Urrutiko etxea eta Aranguren, gerora 8 eta 7 ere ipini dira Laso eta Imaz, eta hor partidari arrisku galanta ikusi zaio, batez ere ikusi dugulako Laso gorak azetorrela, pilotak geroz eta biziago mugitzen zuela, batez ere eskuinez esan dugu bezala, ezkerrez asko kostatu baitzaio, eta Urrutiko etxea naiz eta ongi jokatzen ari zen, eta ongi ari zen jokatzen, hor Lasoren defentsan eta pixka bat kostatzen ari zitzaion, baina azkenerako 12 eta 10 aurreratu dira, eta lehen da biziko etenaldira emaitza horrekin iritsi dira. Bigarren zatian ordea lehen zatiko zantzuak nabarmendu zaizkio Arangureni, esan dugu, askotan partida hasierak engainagarriak izan ohi direla, gero horrek erasan egiten duelako, hasieran gertatzen den horrek gero erasan egiten duelako bigarren zatian, eta horixe gertatu zaio Aitor Arangureni. Lehen zatian asko behartu dute, Imazek eta Lasok ia beti bera bilatzen zuten, Mikel Urrutiko etxea laguntzen saiatu dela, Arangurenek ere izan du dominatzera pasatzeko beta, baina behar bada Imaz eurek ez dute hainbeste behartu, eta 15 eta 10 aurretik ipini dira, eta hemen Mikel Urrutiko etxearen inguruan hasi behar gara. Lehengoan etzen norgehiagoka azkenerako amaitu Elgetan, Urrutiko etxea eta Ugartemendia Jaka eta Lizeagaren aurka ari zirela, Jakak min hartu baitzuen, baina Mikel Urrutiko etxea norgehiagoka bikaina egiten ari zen, ez behar bada asko asmatzen, baina bai norgehiagoka bikaina egiten, pilotakada egokiak, zuzenak, oso inteligente jokatzen ikusi genuen Urrutiko etxea, baina aldiz gaur erakustaldia eman du, eta horixe da hitza. Azkenerako 9 egindakorekin amaitu du, eta batez ere gaurkoan oso ongi funtzionatu dio ezker gantxoak. Baina
pilotari batek binakakoan asko jokatzea ez da nahiko izaten, besteak ere lagundu egin behar izaten dio, eta Aitor Arangurenek bigarren zatian erabat sekulako beherakada eman du, pilota asko galdu ditu, txapapera, garbiak, eta horrela zaila da, eta 18 eta 17 aurreratu dira Laso eta Imaz, eta hortikan aurrera distirarik gabe, distira handirik gabe, pilota bizi eta egoki mugituz eta hasierako estrategia horri etekin ateraz, 22 iristea lortu dute, baina esaten dugu, Laso eta Imaz ez ditut bat ere ongi ikusi, batez ere Unai Laso hor badirudi ezkerrean arazoren bat edo baduela, ezker gantxoarekin ez du bat ere asmatu, horrez gain botean ere asko kostatzen zitzaion Urrutiko Etxea behartzea, defentsan ere tarteka marteka nahiko kamuts, eta horixe, eta Ander Imaz ere, atzeko kuadroetan ez beharko zukeen bezain nagusi, baina azkenerako esperientziak irabazi egin du, eta azkenik Aitor Aranguren eta Mikel Urrutiko Etxearen inguruan zer esan, pena Urrutik alako norgehiagoka bat jokatu eta horrela etxera joan behar izana, baina Aitor Aranguren esan dugun bezala erabat jeitsi egin da, bigarren zatian amildu egin da, esan bezala lehen zatiko zantzu horiekin, eta horixe izan da. Norgehiagokaren gakoa Aitor Aranguren hasieran kargatu egin dutela, eta gerora naiz eta Mikel Urrutiko Etxeak erakustaldia eman, Aitor Arangurenen beherakada nabarmena izan da, Lasok eta Imazek une erabakigarrian egoki jokatu dute, eta San Fermin torneoan 2 partida gehiago jokatzeko beta izango dute. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.